Mendiz inguratuta, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa artean kokatzen da Oñati. Oñati, Gipuzkoako herririk handiena da azalerari dagokionez. 16 auzo ditu eta baserri eta benta ugari. Herri langilea, ohitura eta jakintza zaharretatik landutako herentzia aberatsean oinarritua. Batez ere bi puntu irakaragarri ez, alde batetik natura ingurune paregabe baten dauela, herrixea bera. Eta gero, turismo patrimonialari begira pizkat, eraikin historikoak eta bar, alde horretatik garrantzia handixea dako Oñatik, ez? Hor daku Oñatik Unibertsitate Zaharra, bi aurretako monasterixua bai, udaletxea bera, San Miguel parrokia, hainbat eta hainbat eraikin dauz hemen herrixean, ez? Eta gero, aparte, aipatu dutena, ez? Naturari lotuta, Arantzazu alde hori, Aizkorri Aratz parke natural hori, eta Arantzazuko santutegia bai, ez? Harrikrutz kokaleku aitzindaria izan da Euskal Herrian. Espeleologia, arkeologia eta paleontologia esplorazioari dagokionez aztarna garrantzitsuak aurkitu izan dira bertan. Harrikrutzetik gora topatuko ditugu Arantzazu auzoa eta bertako santutegia, sinestun eta erromesentzat ezinbesteko erreferentzia. Orain dela 500 urte frantziskotarrak bertan kokatu zirenetik. Eragin erlijiosoaz gain, eginkizun erabakigarria izan du euskal kulturaren erreferentzia moduan, literatura, poesia eta baita arkitektura ikuspegitik ere. Alde batetik aipatu behar dena da, Arantzazu nun dagoen kokatuta, ez? Ingurune paregabean dago kokatuta, Aizkorri Aratz parke naturalaren sarrera da. Baina bestalde, aipatu behar dena da, Euskal Herri mailan Arantzazuko santutegia Euskal arte garaikidearen ereduri garrantzitsuenetarikoa dela, bai? Bertan, azken 1950ean eraikitzen hasi zen basilika berria parte hartu zuten, Euskal arte garaikideko artistarik esanguratsuenetarikoak, ez? Hor daukagu Jorge Oteiza, ero Eduardo Txillida, ero Nestor Basterretxearen lanak ere hemen ikusgai daude. Herriaren erdigunera salto eginez, Sancti Spiritus Unibertsitatea da eraikin deigarrienetakoa. 1540 eta 1548 urteen artean eraikia Euskal Herriko lehen unibertsitatea izan zen, berpizkunde garaiko eraikinik garrantzitsuenetarikoa izan zelarik. Era berean, aipatzeko modukoak dira Zumeltegi dorretxea, Santa Marina plaza edota Bidaurretako monastegia ere. Ondare fisikoaz gain, Oñatik aspaldiko tradizio eta ohiturak gordetzen ditu. Hala nola, mendira joateko tradizioa, San Miguel jaiak edota Errosarioaren Ama Birjinaren egunak. Oñati, historia, ondarea, tradizioa eta natura biltzen dituen herria.